Eskerrik asko gaur hona, Hezkuntza Departamentuaren atari honetara hurbildu zareten hedabide, eragile eta herritarrei. Mi esker lehenik Nafarroako ikastolei gaur Iruñera etortzeagatik, zuen eskubideak eta guztienak defenditzera. Mi esker, gaur ez gaude hemen ikastolen alde bakarrik. Gaur Nafarroako hezkuntza komunitate osoaren alde gaude hemen. Gaur Nafarroa euskaraz josi nahi duten guztien alde gaude hemen. Mi esker ona etorri zareten familiei, irakasleei, langile eta ikasleei. Nafarroako txoko guztietatik etorri zarete. Nafarroa osoan baikaude hedatuak ikastola. Zuek josten duzue Nafarroa, auzolanean eta euskaraz. Zuek ematen diezue bizitza gure herri eta bailarei. Mi esker egiten duzuen lanagatik. Egunero ikasgelatan eta herrietan ari zarete. Gaur kalean, jakina, kalean egotea tokatzen zaigulako. Gaur hemen gaude, haserre gaudelako, eta haserre egoteko nahikoa arrazoi badaukagulako. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak kolpe latza eman die Nafarroako ikastolei, eta bereziki gure komunitatea osatzen duten milaka familiari. Alde bakarrez, elkarrizketari ateak itxita eta inposaketaren bidea hartuta, 7 ikastolari aurre hezkuntzako itunak ukatu edo murriztea erabaki du datozen 4 urteetarako. Ez da erabaki tekniko bat izan, erabaki politiko eta arbitrarioa baizik. Jaiotza tasa bereziki basuko urte bat erabili dute aitzakia gisa gure sareari murrizketak ezartzeko. Orain arteko irizpideak aplikatu izan balira eta berdintasun printzipioa mantendu, orain arteko itun guztiek berdin jarraituko lukete. Eta are gehiago, gela batzuk gehitu ere egingo lirateke. Beraz, ona galdera. Zergaitik ezarri zaigu zigor hau? Gu ikastolak gara, herritik eta herriarentzat sortutako proiektuak. Gu ere Nafarroa gara. Nafarroan sortuak, Nafarrek sortuak, Nafarroarentzat lanean ari garenak. Nafarroa osoan euskarazko hezkuntza bermatzen duen sarea gara. Gure auzolanari esker josten dugu Nafarroa euskaraz. Egunero, lehenago esan dudan bezala, baiaraz baiara, herriz herri, gizarte osoari ekarpena eginez. Eta Euskal Herriko gainontzeko ikastolekin saretuta gaude. Herri bat hezkuntzatik josiz. Auzolana ere bagara. Auzolanean eta gizarte onuran sinisten dugulako. Ez dugu privilegiorik eskatzen. Ez dugu beste inor baino gehiago izan nahi. Baina ez dugu onartuko ezta ere gutxiago izatea. Izateko eskubidea eskatzen dugu, besterik ez. Eta kaltetuen artean guztia gaude, ikastolak eta Nafar gizartea bera. Baina baita pertsona zehatzak ere. Nafarroako herrietan beren denbora, indar eta ilusioa ikastolen proiektuan jarri duten Nafar horiek guztiak. Horiei ikastolako bidea itxi nahi diete eta ez dugu onartzen. Nafarroako haurrek eskubidea dutelako ikastolan ikasteko. Nafarrek eskubidea dute ikastolen proiektuaren kide izateko. Gaur hemen nago erabaki bidegabe honek zuzenean kolpatu dituen dozenaka familien izenean. Gure atzean ez dago soilik zenbaki bat edo datu estatistiko bat. Gure herrietan euskaraz bizi eta hasteko eskubidea aldarrikatzen duten haurrak eta gurasoak daude. Hezkuntza Departamentuaren erabaki honekin, gure ikastoletan 6 gela ixteko arriskuan jarri dituzte. Zergatik oztopatu nahi digute bidea? Zergatik zigortu behar gaituzte euskerazko eredu bat, eredu propio eta komunitario bat aukeratzeagatik? Auzolanean eraiki ditugu gure ikastolak, gure izerdiarekin eta gure ilusioarekin. Inork ezer oparitu gabe. Orain, administrazioak lagundu eta babestu beharrean, ateak ixten dizkigu muturren aurrean.
Nafarroan, euskararuntz urratsa eman nahi duen familiari ezin zaio eskubide hori ukatu. Inpotentzia eta haserre handia sentitzen dugu. Baina argi izan dezatela ez garela besoa gurutzatuta geratuko. Gure seme-alaben hezkuntza eta gure hizkuntza eskubideak defendatuko ditugu. Entzun duzuen bezala, egoera muturrekoa da. Administrazioak bizkarra eman digu. Baina guk ez diogu gure komunitateari, hemen gauden guztioi bizkarrik emango. Hezkuntza departamentuari eta Nafarroako gobernuari eskatzen diogu, berehala bidegabeko erabaki hau atzera bota dezala, eta mahai baten inguruan eseri dadila, benetako berdintasunean oinarritutako irtenbideak bilatzeko. Ez da atzera pausoak emateko momentua, etorkizunari anbizioz heltzekoa baizik. Bukatzeko, bien bitartean guk mobilizatzen jarraituko dugula esan dut. Ez dugu onartuko gure proiektua eta Nafarroaren euskalduntzea arriskuan jartzea. Gizarte zibil osoari, euskalgintzari eta hezkuntza komunitate osoari dei egiten diogu gurekin bat egitera. Ikastolen eta euskararen defentsan, adi hurrengo deialdietara. Nafarroa euskaraz josten jarraituko dugu. Atzera pausurik ez! Benetan, eta orain bai bukatzeko, barkatuko didazue, hunkigarria ze babesa lortu dugun gaurkoan, Josuk eta biok aipatzen genuen, hitzaldia hasi baino lehen, guztien beharra dugula, baina gaur ikastole benetan erakustaldi ederra egin dugu, hemen hainbeste jende bildu gaelako gurea defendatzeko. Guztien artean lortuko dugu, bai? Aurrera!